Imaginatzen telefono bat hartu eta beste aldean zu entzuteko prest dagoen ez ezagun bat egotea. Hori da Matter Neuroscience erakundeak martxan jarri duen Call a Boomer ekimenarekin gertatzen ari dena. Bostongo Unibertsitateko kampusaren hortxe justu erdian dagoen telefono kabina batek ikasle gazteak eta Nevadan ia 5.000 kilometrora bizi diren adineko pertsonak konektatzen ditu. Aplikaziorik gabe, filtrorik gabe, algoritmorik gabe, telefono dei bat da, besterik ezkitxo. Ekimen honekin gazteek telefono hartu eta beraien aitonamonen adineko norbaitekin hitz egin dezakete. Ze polita ez da? Ze sarritan 5 minutuko elkarrizketa batek egun oso alda dezake. Ikasle askok TikToken agertzen ez diren bizipen eta istorioak entzuten dituzten modu honetan, eta jende asko entzuna sentitzen da, Ez ahaztu bakardadeak ez duela adinik. Eta pantailaz beteriko mundu honetan, bakoitza bere burbuilan bizi den garaian, esperimentu honek gauza nire ustez behintzat oso sinpleak gogorarazi digu. Batzuetan, hobeto sentitzeko behar dugun gauza bakarra norbaitek entzutea dela. Edo guk norbait entzutea, Aizu, agian benetan iraultzailea dena berriro ez ezagunekin hitz egitea da. Egingo zenuke?